Zuek ere entzuten aldituzu Arimen ahotsak? Ilargitxo, kuku ilargitxo. Ilargitxo, etorri, Ilargitxo. La, kuku ilargitxo. Zope ilargitxo torri. Ilargitxo, zure zain gaude. Torri ba, non zaude. Ilargitxo. Aizue, oso gustora nago zuen artean, baina Arimen zaindari izanik lan pixka bat ere egin beharra daukat. Ez ahaztu, maitatu eta besarkatu ingurukoak. Elkar zainduaz, indartsuagoa gara. Orain bai lagunak, banoa, zainduko ditut Arimak zuen partez. Datorren urtean berriz ere ikusiko dugu elkar. Agur!